Apokalipsis liburutik. Nik, Juane, beste ingelu bat ikusi nuen sortaldetik igotzen. Jangoiko biziaren zilua zeuden, eta oio handiz hotxegin ziren. Itxasoa eta lurra zigortzeko zeuden lau aingeruei, esanez. Ez zigortu lurri, ez itxasori, ez zuaitzi. Harik eta gure jangoikoaren zerbitzariei ezaugarria bekokian ezarri arte. Eta entzun nuen ezaugarridun zenbakia. 154.000 Israelgo leinu guztietatik. Horren ondoren talde handi bat ikusi nuen. Inor zenbatu ezinalakoa. Enda eta leinu. Herri eta hizkuntza guztietakoa. Aulkiaren eta bildotsaren aurrean zuriz jantzia, eta palma adarrak eskuetan. Eta oio honiz hotxeginez honela zioten. Salbamena aulkian eserita dagoen gure jangoikoarena da eta bildotsarena. Aulkiaren, zaharren eta lau bizitunen inguruan zeuden aingeru guztia hauzpez erori ziren aulkiaren aurrean, eta jangoikoa agortu zuten esanez. Amen. Bere ikapena, aintza eta jakinduria, eskerrona eta ospea, ahalmena eta indarra, gure jangoikoarena dira, gizaldi eta gizaldietan. Eta zaharretako batek honela esan zidan. Nor dira eta nondik dator zuriz jantzirik dauden hauek? Nik erantzun nion. Ene jauna, zu jakingo duzu. Are orduan, hauek nekaldi handitik datozenak dira. Bildotsaren odoletan garbitu dituzte eta zuritu bere jantzia. Jaunak esana? Etas
Zorionekoak gozanak, berak izango dira da lurren jabe. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta erabilenak, aseak izango baitira. Zorionekoak errotitsuak, hauek iritsiko duteta errotia. Zorionekoak bihotzez garbilenak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak akegileak, jangoikoaren seme esango baitzaien. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauen arratan zeruetako areinoa. Zorionekoak zuek, nigatik, birauka eta erasoka erabiltzen zaituzunean, eta gezurretan asmalak zuentzat esatu dituztenean. Poztu zaituzte eta alaitu, handia izango da zuen saria zeruetan. Jaunak esanak. Santu guztien eguna ari gara ospatzen, eta gure begirada gaurkoan goian jarrita dugu. Hain zuzen ere, zeruan gure eguneroko martxa askotan ez dugu. Nik esango duke, pentsatzeko, hausnartzeko, eta nik gauza asko ditugu, agenda bete-beteak, batetik bestera ibiltzen dira, eta gure mundu moderno honetan ez dago beste garaietan egoten zen lasai, hausnartzeko, lasai, pentsatzeko, betarik. Zer gara, nor gara, nondi gatozen, nola garazen, errealidade guzti horiek. Horregatik ezinbestekoa dugu tarteka halako egia ditxo bat egitea, hortaz nolabait ere pentsatu ahal izateko. Zer gara eta nondik norakoa zen eta guzti horiek hain zuzen ere. Eta gaurko eguna horietako bat dugu. Hain zuzen ere, zerura begiratzea gobidatzen ditu jainkoak eta elizak. Hain zuzen ere, esan dugu itxaropena sentiatzen nahiez. Jangoikoak maite gituelako. Jangoikoaren helburua, jangoikoaren borondatea delako guri zoriotasuna ematea. Jangoikoak egin gituelako eta gainera maitakorra eta arrotitsua da jangoikoa. Eta nahi dugu ere beti egotasun osorako zoriotasuna eskeni zeruan. Eta hori da gaurkoa gogoan hartzen duguna. Kontutan izan da, oso bereziki gure aurretik joan dira guztiak. Santu izatea denon bokazioa dugu. Vatikanoko bigarren konzilioak oso garbi azpimarratzen du errealitate hori. Santu izatea ez da bakarra monasterio batean dauden monjeak edo momentu bateko monjak edo ez dakinoko misionari bilatu duten gauza berezi bat. Baizik eta bataiatu guztiok, kristau guztiok, dugu santu izatea bokazioa. Bakoitzak bere tokian dagoen tokian, bere eginkizunetan, bere egunerokotasunean. Horregatik, santu bezala pertsona bat konsideratzeko, eta oso gauza harrigarriak egin ditzala. Batzuk, egia da, historian zehar egon direla, halako gauza bereziak egin dituztenak, eta elizak kanonizatu egin ditu. Hemen ditugu, zerbait santu gure aldaretan, San Jose, eta ditugu San Antonio, eta San Esteban, eta San Pedro, eta San Francisco Xavier, eta hauak batzuk ditugu kanonizatuta izan direnak. Baina, santu gehienak, hau da, zeruan dauden gehienak ez daude kanonizatuta. Horietako asko, akaso, modu anonimoan bizitu dira. Inor ez da akordatzen aitaz. Eta gara izan dira oso santu handiak kanonizatuta dauden beste batzuk, baina handiagoak akaso. Eta jainkoaren ondoan daude beste batzuk gurekin konpartitu dute bizitzako parte bat. Gurekin egondu dira, gure etxean, gure familia, gure herrian, gure lagun artean, haiekin konpartitu dugu eta gure aurretik joan dira. Horiek denak
gogoan hartzen ditugu gaurko egun honetan. Gure horretik bat guztiak eta zeruan daudenak. Gogoan izanik, ere beratuko elkartuko berala haiekin. Eta baita ere gogoan izanik, santutasuna baita ere bide mesedegarria eta zorion bidea dela. Horretik urteko entzuten dugu evangelioa bera, zoriontasunen evangelioa. Jesusek egindako hitzaldirik garrantzi handienekoa. Jesusek erakutsi egin du zoriontsu izateko bidea eta aldi berean santu izatekoa. Eta halako zenbait gauz markatzen dizitu. Behin baino gehiagotan entzuten dugu evangelio urtean zehar, baina beti mesedegarria gogoraztea. Esaten digu Jesusek saiatu behar daukagula gogoz behartsu izaten. Saiatu behar dugula otzanak izaten. Zuzentasunaren gose eta egarri izaten. Erronkizuak, bihotz garbiak eta pakekiak izaten. Eta gaina esaten digu akaso egon daitekeela zailtasun bat eta zuzenagatik, justiziarengatik erasotua izan daitekeela pertsona bat mundu honetan, baino hala ere zoriontsua eta santua izango da. Hori da Jesusek erakusten digun bidea. Gaur honetan beraz, gure begirada goian jarritan, gure aurretik bat direna gogoan hartuz eta jakoikoari eskatuz, haiekin ere elkartu egitezela egun batean, itxaropen sakonoekin jainkoaren erronkia eta maitasuna amaikarean baitira, infinitoa baitira, gaur honetan guk eskatzen diogu gure aurretik bat diren alde eta haiei eskatzen diogu gure alde egin dezaten. Zeruetara igo eta jakoikoa eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dira. Sinisten den Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, Pekatuen barkamena, haragiaren bizuera eta betiko bizi
gure ama dugu zeruko Jerusalem. Han dauzkagu orain bildurik gure senide zoriontsuak, beti eta beti zu goratzen. Haragoaz gu ere fedearen bidetik, erromesak errebestean bezala. Pozik ikusten ditugula zeruko argi ederrean, Elizaren seme alabarik onenak. Heroiek ditugu laguntza eta eredu gure aguntasunean, horregatik, santu hauekin eta ingeru guztiekin batean, bihotz batez goralpenan kantatzen dizugu. Kanta dezagun, Joseba Olazaban, Gregorio Belauzaran, Lur
Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetara, zuri aita, jagoiko alguzien horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta aintza guztia, gizadi eta gizadi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiarik jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estu handietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna ez dut txalada apostoluei bakea uzten dizue bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala emaiozu elizaren bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea. Hona hemen jagoikoaren bildotxoan munduko pekatuak kentzen duena zoriotsua
zamun otoi. Jaiko aurra, santu guztien, haien horretan, zu etortzen zaitu baliari. Zu bakarrik santu eta zure garrazia eskatzen zu. Zure maitasun beteaz santu egin gaitzazu. Eta horreko mai santu honetatik, zeruetan prestaturik daukazun mai santura eraman gaitzazun. Jesu Kristo gure jaure, batez, oharpan bat, oain nire zutenentzako, erresponsabilgo dugu kanpo santuan, bertako indako guztien alde. Eta, bigarren oharra, txagote aipatu nuen, baina azaroan Euskal Telebistako mezak hemen grabatuko dira Pareson. Beraz, etzi beza, beti bezala horretik izango da, igande goizeko 10:00. Baina gero, lau igandez, beza izango da, larun bat atxaudetan izango da. Izango da, eta izango dik zazpitan, baina betore hortxe izango da. 9:00, 16:00, 22:00 eta 24:00. Eta igande horietan, meza izango da, bezperatik eta gero ETV-tik eman behar dute. Beraz, biara horrean ikusteko. Jauna zuekin, bedika zaintzen eta jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko Eskerrik asko